Baina bazegoen beste arrazoi bat. Euren ondoan, emakume bat jaitsi zan. Providencia Mitjans. Bai, Providencia Mitjans estatuko lehenengo emakume espeleologo esploratzaile izan zen. Baina ez dakigu noiz hil edo noiz jaio zen. Ba, egeria bezala. Entzun duzuen noiz beti zen hori? Egeria. Ez. Inork ez daki noiz jaio zen edo noiz hiltzan. 381, 384 urteen artean bidai luze bat egin zuen. Konstantinopla, Jerusalem, Alejandria... Agian agurtzane belauntzarenek ezagutuko du, berari galdetu beharko diogu. Izan ere, gaur emakume bidaiariak izango ditugu izpide. Asteartean saioa entzun bazenuten, ez bazenuten entzun, bronka. Entzun bazenuten jakingo duzue, aste hontan gai horren inguruan aritu garela. Baina saio honetan benetan abenturazaleak direnak Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde dira. Marimik abixatu digu agian piper egingo duela, baina uste dut Kontxitak prestatu dituela futbolari buruzko kritika batzuk. Ui, kontuz Kontxitarekin, Bueno, hasi egingo gara, ez da? Aurreko ostiralean ez genuen saiorik eta ni asteko irrikitan nau. Bale, Amaia ingo dezuzuk Inigorena, bota txupinazua. Ea. Apirilak 9 ditu eta ostirala da! Zuekin... non dago hemen nere barita magikoa. Amaia Resende Egilu. Kaixo, kaixo! Alojomora! Zuekin... Euskal Herriko itzulitik, itzulia Basque Countrytik... Mai Gorostiaga Roseti! Arratxaleo! Portu batetik jaisten ari gara beti ez zela eta interferentzia daude! Aipatu nahi dut gaur Marga Fuian txirrindulariaren urteak dira! Sydneyen brontzezko domina! Zorionak, Marga! Eta hitz egiten ari zaizuen hau, eta desesperatzen ari dena gure arazo teknikoekin, ni goiuri zeizarandia nauzue. Baina guaintxe konponduko dugu dena, ze arkakuso ari da hemen investigatzen. Leku ez diren lekuetan Zoriontsu dabiltza Patriz eta Susan Bizitzak esku artean malabaretan Itzuliko nahizu lehenago hemen ez bazara Lekuak leku ez diren lekuetan Inork ez du sustrairik botatzen lurrean Aguroz pinduen Ezagutzen duzu abesten ari dana? Ni pixka da, Abotxa esagonek ez da. Bai. Hau da, lekuak leku, postal kolekzionistak. Edo, bestera batera esan da, Inigo Asensio. Lekuak leku bestiren lekuetan zara, eta inork esperantza galdua badauka. Nere maite dut tagin hasiko naiz, Vale. Ez ez gertatu den gaur. Amaiak zu badakizu, baina gure entzuleek ez. Hemen ari ginen lanean, bakoitza bere ordenagailorekin, ze guk goiz etortzea eta lanen hastegia, Eta
Amaia zen bere portatilarekin musika entzuten. Eta ni jarri naiz nire portatilekin musika entzuten. Baino, nire musika entzutezan oso altu. Eta ordun Amaia kontuatua abesti berdina entzuten eginala. Eta abestia zan Bizitzak doaz arata hona etengabe Leioaren kontra jarriko duzu burua Lurruna pustiko dizu laizter horpegia Takaroarekin ezin jolastuta Bazoa zurruti Egun amaigabetan ez zara nirekin Ametxan zaindari Lekuak leku ez diren lekuetan zara Eta zuen maite dutak, prestatu ditu izue? Ni bai, Nik ere. Ui, konfirmatu dezaket egia dela estereon entzun dudalako abesti hori. Alde batetik Amaiarena eta besteago. Pika retardo zegoen, estrofa esan berdina, baina konfirmatu dezaket hori egia dela. Nik asko maite dut gaur, pertsona bat esango dut gaur. bai, Bai, Euskal Herriko humorista honenetako bat. bai. Bai, ni badakit igandean apirilak 11 bere 50 urte beteko dituela. Eta jarri bideo hau. Jarriko dut. Ea entzulek badakite zein buruz ari. Vale. Gogoratzen anunzio honetaz? Zoroimenak, Andoni Agirre Gomez Korta, Euskal Herriko humorista potentenetako bat. Maite zaitu zegu, Andoni. Zorionak igandeko partez, ni badakit, ez dakit, abenturak elkarrekin bizi ditugula, batez ere guain dela 20 urte, hasi ginenean, eta ez dakit asko maite dut. Eta egia esan, zorionak, besarkada potolo bat, haupa Andoni, haupazu, gore Euskal Herriko humorea, eta zorionak, maite zaitut. Bale, guain ulertzen dena zen, egin maik esan dit, jarri barrezu bideo hau, txintxan bideoa, eta esan dit, mitikoa da, baina, zeba, bale, maite duta zan, bale. Honi guatzen Andonik inzuen zerbeza baten anuntzioa, epa, gurtzen jendeari eta bai semanitan intzuten berari parodiatzen esketxen bat. Eta orduan Andonik karta bat, email bat bidalizien esaten, aizue, oso ondo da parodiatzen, baina ni euskaldun artista naizenez, ez dakile kutxoren bat egongo dela. Eta sartu zen bai semanitan, eta arte kriston errekorrido, hau Andoni, artista puska bai. Entzulek esaten digute, argakusok, oso jatorra, Traola 3000 tuitzeko kanpainan parte hartu zuen bideo batekin Andonik. Izu, orduan zorionak, bigarren kafearen lantaldetik, bai, gure izenean. Eta Amaia zure maite duta? Nerea ere urte betetze egun batekin zer ikusia dakan maite dute da. Eman Maia hilasai. Ja, bai, emozionatu naiz. Gaur, nire lagun baten urte betetze eguna da, zorionak, Xabi, pila maite zaitut, nik zu ere, eta kontua da atzo, ari nintzela bilatzen gaurko efemerideak, eta halako batean, Wikipedian sartu, apirilaren 9 jarri, eta batean ikusi nun bere izena. Eta esan nun, bainaien, zeba dago laguna Wikipedian. Eta bidali nion argazki bat, eta bea ere gelditu zen flipatuta. Eta iruditu zitzaiten, modu oso xelebrea, bere urte betetze eguna, horrela, ezagit, gogorarazteko edo... Bere urtea dia bihar, Amaia ez zaite aztu. Lehen Facebookek gogoratzen zizun eta guain Wikipediak. Oso nahi ditu zitzaiten. Esan dizuet, Wikipediak dena daki. Bai, eta hori, nere maite duta gaur nere lagunaren zat, zorionik beroenak, eta gero ikusiko gara. Hau ez da maite duta, baino urrengo tartera pasatzeko abesti bat jarriko dut. Zer iritzu zaizue? Oso ondo. Aber ezautzen dezuen. Bale, argi geratu da. Maik badaki. Berez, eixibitzeko abestia da, baina bertsioa daude, David Bobina eta uste dut Gary Moore.
It's a Friday on my mind. Nire buruan ostirala da beti. It's a Friday on my mind. Eta zergatik abesti hau? Nake Fuse. Entzule maitea gogoratu zer da Nake Fuse bat, ez da fake news, baizik Nake Fuse. Esango dudana gezur hutsa dela, baina horrek ez du esan nahi barruan Egirik ez duenik. Egirik ez duenik. Baixe, Friday on my mind, ostirala. Entzule, konturatu zeate, zubi guztiak ostiraletan jartzen dutela. Konturatu zarete jaiegunak beti osteguna da ostiralak direla, eta horregatik zubia dago. Eta ez dago irratsaioa, eta ez dago bigarren kafea programa. Konturatu zarete konspirazio hutsa dagoela munduko politikari handinetakoen artean. Ez egiteko bigarren kafea irratsaioa. Eta ni neu ez etortzeko irratira. Eta ni neu ez egiteko horrelako neiziuz desmontatzeko sistemari. Ez da posible. Gezurra okerketa lanean ibili naiz, eta ikerrez banago horrela da. Wow. Neiziuz. Komplot bat dagoela, Egia ostiraletan da. zubia egiteko, programa ez izateko, eta ni ez etortzeko neiziuz bat esartzeko. A ber, mai, eske ez da harritzekoa. Ze zu etortzezea honea, eta Vatikanoarekin eta txertaketan asuntoakin hor egin zenun bromaren bat. Broma ez. Broma ez, Nake Fuse bat, egia da, arkatu. Erregearekin, urdangarinekin, urkullurekin egin dituzu Nake Fuseak. Nik uste dut hemen elitea benetan ari dela lanean, zure ahotsa eteteko. Egutegiak nortzu kontrolatzen duzte, beraiek. Eta beraiek esaten digute ostiral guztita, zubia edo jaieguna dela, bigarren kafea ez izateko, hastean zer beste gaiei buruz hitz egiten duzuenean, ez dago kainarik, ostirala ez dago programa, eta bai, kriston konplota. Hoi bai, adi egon, guzti hau, egia, ala gezurra, begien artean, sudurra. Konta beti gezurrak esate gatzetu inor sinisten beti gezurrak esate gatzetu inor sinisten beti ondoko zarakan kala una bizkarretik ematen dura bankada kala izkadalakan beti zaude ondoko zarakan beti ondoko kalakan Con taca tiu kontakizuna kontatzen taca tiu ez bakizuna kasmatzen zen taca tiu konta beti gezurrak esate gatzetu inor sinisten beti gezurrak esate gatzetu inor sinisten beti ondoko eskalakan kala una bizkarretik ematen dula bankada beti zaude ondoko eskalakan beti ondoko eskalakan Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, haupa kaixo Asier Arrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu, haupa kaixo egunon Asier Arrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo Asier Arrasti naiz irratikoa. Asier Arrasti naiz irratikoa. Nik zautzen du tipo bat deitzen dena I am. Oh no. Eta hau egia da, ingelesezko zetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak
esate zion, Oh my god! a ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zuk. Nire izena aian da. Bai. Asteburuko aria. Larun bat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Gu izan ziren emakumeetaz harro gaude, izango diren emakumeetaz harro egongo gara, eta diren emakumeetaz harro gaude. Eta horietako bat, Agurtzane belaguntzaran da. Baina ez dakiten zuten gaituen. Agurtzane, duzu? Bai, zuek niri? Bale, oso ondo, zugu bai, gu zu ez. Oso ondo, ez da zer pasatzen. Goaz atope musikarekin. Ara. Felisa Bermeo solo, lehenengo landare, Franziska Antonia Irizar, Zumarragarrare, Maurizio Aldeiturriaga, Primiero Starbe, emakumeak era, eta harro gaude. Omendu nahi ditu emakumeena, itzaletik irtetzen ausartu zirena. Gorero izateari utzi ziotela, jardin handi ondako. Bai? Entzute zaitugu. Orain bai. Ze ondo. Ui, zematetan entzuten gehan. Ururui. A ber, ze gertatzen da? Streamingetik entzuten zaituzte Agurtzane. Eta guk ez. Hemen zein da arazoa. Ze gertatzen da? Zaitugu entzuten. Konplot, ostiraletako konplota gertatu da hemen. Bai, zure aurka daude. Zure aurka daude. Mundu guztia nire aurka. Eta, klaro, zure aurka daudenez, orain hemen zaudenez, gure aurka ere ari dira. Baina esango didate ni munduaren aurka. Goiuri, entzuten diazu? Bai! Telefonoz. Baina entzute zaitugu orain. Ez dago komplotik lasai. Bai, badago, baina gu hemen gaude konplotei aurre egiteko. Borroka da gure bidea. Bai, ipatu dugun bezala, gu emakumeak gara eta harro gaude. Eta emakume bidaiari buruz hitz egin behar dugu gaur. Edo hori aurreratu digu Agurtzanek. Bai, noski, beti, nire esperientzetik aitzan naiz hitzeiten, baina nik uste, emakume bidaiari haiek ere, historian eta historia liburuetan eta gurean hain
toki gutxi izan duten horiek, hori hartzen izan dezaten, zuen lan ekarri ditut, zer egiten? Oso ondo irutu zaigu. Bai. Bai, esan. Ze guk irakurri diteu izen hauek, eta esan dugu, batzuk... Nortu dira, esan dezu dago, batzuk lehen izena pixkat, baino ez oso ondo, orduan... Itxoin, agurtzane, kendu diezaiokezu volumena zure ordenagailuari? Mesedez. A ber, oain? Ui. Ai, ama. Ui, ama. Zuzeneko deia. Bida, hau da, entzule maiteok. Osirala da. Bai. Nekatuta gaude. Baina honek erakusten du guk irratia zuzenean. Egiten dugula. Bai. Zuzenean ari garela, eta hemen ezagola tramparik. Horixe. Eta orain entzuten dugu agurtzan, ez da? Bai, ez da? Bai, listo. Eta gure entzuleek ere, ez da? Hoi da, ber, ze esaten digute bi aldiz entzuten zaituztela. Ez, baina hori lehen zen. Bale, barkatu. Bueno, irratiz entzuten ari zaretenok, barkatuko diguzue. Baina badakizue bigarren kafea irratian eta streaming bitartez egiten dugula, ze gu oso lirainak gea. Eta esan genuen, irratian gura aurpegiak ikusin behar dira. Eta orduan streaming bitartez iten dugu gaita, eta batzutan horrelako arazo teknikoak izaten ditugu. Baina jazta ari esnatzen, eta hemendik aurrea jungoa, perfecto. Horregatik jarren nik lepoko polita hau. Ui, bai. Wow. Eta hori zer da, Zelanda berriko uarte txiki bateko etxola batean azpian aurkitutakoa? De Cuba, mi amor. De Cuba. Baño, sé lindo, Maitia. Ya tú sabes que muy lindo. Bueno, guazen, bai, zer estela aria galtze dugu eta, Jesus. Bai. Bueno, haitu emakume eta zitzen behar deula, eta izen batzuk, izen batzuk, eta zuedi agian batzuk, ezagunak imoz ezkizu edo ez, baina nik egeria aipatzen bade, ekaizu nor izan zen egeria? Gutxo grabera, ez. Bueno, Maik txibatu digu zerbait. Hori da. Ai, Maiek dena daki. Maiek dena daki. Ai, ze envidia, Mai. Bueno, bere izan zen lehenengotako emakume abentura zalea. Bai, bera Galizian sortu zen, laugarren mendean, imagina, nesko gabeitaz hain nahi zen, eta bera dirudinez, oso, erligioa ikeragarren baita zuen, jarraitzen zuen, eta irakurritzen zituen Bibliako pasarteko tokiaiek ezagutu nahi zituen, eta Galizia utzi eta asto gainen 5.000 kilometro entzitun emakume honek Jerusalemea iritziz. 5.000 kilometro asto gainen, imaginatu, guain juteko emendik Donostia GPS-ekin jutegea, eta emakume honek Romatarren bideak erabilizitun, Jerusalemea iristeko, Sinai mendira joan zen, Alejandrako portura, Egiptora, Palestinara, eta bere lagunei idatzidiko kartak bildu dira, eta liburu bat idatzi da memoriaien inguruan. Emakumeek latinez idazten zuen, eta marraztu ere egiten zuen, ez? Baina, azkenean, beak bere pasio hori, erlijioa zuen pasio, eta maite zuena, maite du bat egin ezun bere bizitzan. Maite duta. Orduan esan zen, nik maite dut erlijioa, maite dute Biblia, bani banoa buruan dituan irudi horiek, begiekin ikustera. Eta nik horregatik ekarrenun egeria, bigarren kafera. Ze ona. Bidai politia. Bidai politia, bai. Eta gero bada beste, liburu bat bai aipatu nahi dizuen, nola ez? Gaur egun, zorionez, berandu da, baina zorionez inoiz ez da berandu, egiten bada, emakume inguruko liburuak sortzen nahi dira, ez da, aur literaturan da bai. Hor bada liburu bat, gazteleraz, beraz, Euskal Editoreak argi, euskeratzeko, beraz, izena du Intrepidaz,
hau da, ausartak, eta dia 25 emakume bidaiari eta, esploratzaileren historiak. Eta, 25 emakume dia, bai, oso polita aurrentzako da, ilustrazio oso politekin, baina denok aur txiki bat barruan dugunaz, nik uste denontzako moduko liburua dela, eta nik uste gaurko gizarteak eta, datozen gazteek eta aurrek ere behar dituztela erreferentzi, emakumeak erreferentzi dezela, ez? Hementxe dago liburua. Marrazkiengatik, soilik marrazkiengatik merezi du. Liburu honek, ze polita. Aizu, hemendik deialdia, itzultzaiei eta ea norbaitek euskeratzen duen. Bai, ez da. Bai, eta hemengo liburu ondako pertsonaietako bada Isabella Bird. Isabella. Ingeles. Isabella, bela. Era 1921 urtean sortu zen Inglaterran, eta 1904 urten hil zen, eta, oso familia erliziosoko emakumea, imaginatu gara jartzeko Inglaterra, ez? Wow. Eta emakume gizatea, oraindik ere tradizionala da gizarte batean, ez? Batoitza. Gara jartan, orduan, berak bidaiatu egin zuen, Euskalo zergatik, bera Australera joan zen, Japonen ibili zen, Hawaien ibili zen bidaiatzen, estatu batzuetan ibili zen ere, eta hor, kosa inguruan ibiltzen nolako ibilaldiak eta hango memoriak bildu zituen, nolabait emakume bat Rocky Mountain inguruetan, eta, gero tartean bizitza pertsonalean sartu eskondu zen, itzuli zen Inglaterrara, alargundu zen, eta berriro libre sentitu, eta medikuntza ikasketak egin, eta Indiara joan zen, misiolari gisa, eta ibili zen Ladak inguruan, India iparraldean, ibili zen Persian, Kurdistanen, eta imaginatu, garai hartako herrialde haiek, ederrak izango ziren, orainek ederrak dira, baina guk ja lehenaldira ezin dugu bidaiatu, eta orduan liburu hauek ja lehenaldiko, dizipen horiek kontatzen dizkugutenak, eta Persia eta Kurdistango liburu bat idatzi zuen, bere memoriekin. Eta Londresko Sozietate Geografikoko lehenengo emakume kidea izan zen. Aupa Isabela. Bird. Hau da, trivialeko galdera. Trivialekoa ez, barkatu da, gurtzen, egunean behinekoa. Hemen gea... Egunean behinekoa, barkatu, esken nio xatzeatu datu nahi zen teknologietan. Egunean behineko fantxutxuak gea, oso zaleak gea, eta askotan horrelako informazioa dagoenan esaten dugu, hau seguro noiz bait galdetuko dutela egunean behinen, eta, zakizu ze pikeak hemen. Bai. Begira, badakizu, galdera hori egiten badute, erantzuna Isabella Bird. Isabella Bird. Bai. Beno, eta beste galdera, beste emakume baten bizitzara pasoa ingo deu. Nik aldetzen behizuet norri izan zen, berez igo zuen lehen gizona. Hillary. Edmund Hillary. Edmund Hillary, ez? Mila etxeun da berroita malizeran urtean. Galdetzen behizuet lehen emakumea, Nik uste nuen zala Edmund gizona eta Hillary neska hori. Lehenengo emakumea, nik sekretutxo bat esango dizuet. Gaur berriz jarriko gara super tolosarra. Atzo pixka tolosartu ginen tolofolk jaialdiko antolatzaileak izan genituelako hemen, eta gaur berriz esan behar dut, Tolosan edurne pasaban daukago. Eta bai noski. Edurne pasaban hilo zen Everestera. Eta orduan edurne pasabani esker pixka bat emakume mendizalei buruz pixka bat gehiago badakigu. Orduan lehenengo emakumean hortzen etzen izango adibidez Junko eta Bei. Oso, dago Juri. Bravo. Oso ondo.
Hori da, Junko eta Bei. Hori da, baina orain bere bizitzari buruz, zu kontatu beharko diguzu. Bera Japonian sortu zen, 1999an, eta, bueno, duela gutxi hil zen, 2016an. No. Hori, historikoki, atzo pasatala. Atzo. Bai, atzo, hori da. Eta, bueno, emakumenek dirudinez oso osasun kaskarra zeuken, baino, eskalatzen hasi zen. Eta konturatu zen, eskalada maite zuela, eta Japoniako emakumeen eskalada klubeko fundatzailea izan zen. Wow. Pentsa. Kontu. Bera, Himalaiara joan zen, mendiak igotzen hasi zen, Annapurna, bla, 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 eta bere buruan Everest zegoen, Everest igo behar zuela. Emakume izateagatik laguntza ekonomikoak lortzea oso zaila izan zitzaion, lortu zituen, nekez, ez noski gizon batek lortuko zituen bezain errez, eta azkenean, 1975 urtean, bere osteko txontxorra zapaldu zuen emakume japoniarrak. Eta kontu eran, omentzan oso emakume txikie, eta oso fine, dirudinez, mendian, badirudi, emakume eta gizon garaiak eta indartsuak, mendiak igotzeko egokiagoak diala, baina emakume honek, naturalen eta gure guztien, lege guztien kontra, bero estigo zuen. Nahi izatea, ahal izatea delako askotan. Ze ona. Haupa Junko da bai, eta haupa sortzeagatik, ibidez eskalada kluba eta horrelako gauzak, ze horri esker, seguro, neskatxa gazte askok, erreferentzat hartuko zutela Junko, eta esango zutela, daukat hemen leku bat, nire afizioa edo ofizioa batzuentzat lantzeko. Bai. Haupa Junko. Zauden lekuan zaudela. Bai, baina azken batean berak irekitako bidea aipatu dezula eskola hori irekitako da, eta hainbat emakume, erabiliko dute, eta, eskalatuko dute. Eta, dibidinez, emakumea oso konservazionista zen, naturali dagokienean, mendizalea eta naturalista, eta hainbat ekimen egin zituen mendia garbitzeko. Azken batean, mendira juten gea, edo juten dia goi mendizaleak, baina zaborra askotan goran uzten dute, eta dirudinez munduko zabortegirik garaiena Himalaia omen da, eta, beak hainbat ekimen intzituen, mendiak garbitzeko. Beraz, bi aldiz, haupa Junko. Bai, bibider. Haupa bibider. Bibider, bai. Bai, eta, gaurkoz, azkeneko emakume aipatiko dizuet, ze asko daude. Hemen ez dira ostiral batekin konformatuko, eta zubia bada, datorren erakutziko dugu, aipatuko ditugu. Baina, aipatu nahi nizuen, Jane Barrett, Frantzian sortu zen, bera botanika entzan zen, eta imaginatu garaiarteko Frantzian dirudinez bere jaiotza partidak eta beraitak ez dituen firmatu ez dirudinez gurasoak zituen nekazale eremukoak eta ez ekiten idazten, ez? Baina inoko zekizatiken emakume ausartu zen itxasontzi baten, Bougainville espedizioaren itxasontzioan, eta bera sartu zen Philip Commerson botanikoaren laguntzaile bezala sartu zen. Agi, emakumea zan, eta garaia zan emakumeak ez zuten espedizioetan parte hartu. Horren zen, gizonezko zontutan. Hori ez zen ekitela. Ba ez? Nik ez nekin, baina zuei ez zerretasi bete. Keske, bigarren kafean gauza asko ikasten ditu, Bai. Bueno, eta kontuan, bera munduari pira amateko garaian, hainbat lagin hartu zituzten, 6.000 lagin inguru botanikoak, beraien geldialdietan, Brasilen, eta, Ego Ameriketan indako geldialdietan, eta dirudinez, Brasilen aurkitu zuten landare bat, trepadora, ez deitzen zaio orderaz, ez dakite, esitzen da horietako bat, lore polit batekin, eta jarri zieten expedizioen izena Bougainville. Wow. Bougainville. Ze bolita.
Eta orduan dirudinez, beraien espedizio hortan, laginak hartu zituzten, baina kontua da, ohartu zira Mauriziora justean, Jane hau emakumea zala. Eta agian ere bai pentsatu zuten Philip Commersonen maitalea zala. Edo maitaleak zirela, barkatu, biak ziren maitaleak. Eta han utzi zituzten Maurizion gaztigo gisa. Wow. Kontuan gehatu zian, beraien lanetan jarretu zuten. Txoin, izan dezu, zigor gisa Maurizio uartean utzi zituzela? Wow. Gaizki portatu behar naiz. Wow. Eta guain jendea, ez tei bidaietara joaten da Mauriziora. Bai. Baina goiori gauza bat, gukuten ja oporretara bizadekin eta pasaporte hon batekin, baina orduan itzultzea agian etzen hain erresa, ez eta momentu batean, krisialdizako batean, behi bat egin da, lagundu, hemendik atren airet. Baina gara jartan ez dut uste, ez da tokitxarra bizitzeko, baina toki bikaini izango da, baina gara jartako baliabideka ezberdinak ziren, kontu, alargundu zen, hangiatu zen bizitzen, eta gero eskondu zen marinel batekin, bide batez, frantziareko bidea egiteko. Emakume hau estabilatu zen, Eta, kontuak gero, Luis Amasegarne erregeak errekonozik izula bere lana, baina historian zehar beti Commersonen laguntzaile bezala ezagutu izan da, baina bera benetan botanika da zen, zergatik ez, berakin laginak aurkitu zituen, laginak ekarri zituen Frantziara, eta bere lana egin zuen botanika gisa, orduan, hauek, gure emakume hausart, abenturazal eta bidaiariak. Joe. Haupa emakume hauek, eta haupa entzuten ari garen emakumeak, daukagula pixkat bajo, agurtzan eren ahotsa da hemen garrantzitsua eta ez musika, baino entzuten ari gara eta entzun ditugu dagoeneko abesti batzuk denak emakumeen ahotsetan eta entzun dugu Maia Irasaua, entzuten ari gara Aretha Franklin, entzun dugu Regina Spektor, entzun dugu Saz, entzun dugu Saferide eta entzun areta pixka bat. For me there is no one but you. Please love me true. This is my prayer. Agurtzane, haze historio interesgarriak ekartzen dituzun, Bai. Eskarrik asko nik gozit, azken batean irrati ere mundu aldatzeko modua da, ezta? Noski. Eta askotan esan dugun bezala, bidaiatzeko era zoragarria hain mugatuta gauden garai hauetan. Hori da. Eskerrik asko agurtzane. Muxu bat etxekoei, eta ea laiztar ikuste zaitugun aurrez aurre. Hori da, ondo izan. Agur. Aio. Naiz irratia. Haupa, Markel Nas, kasernako abeslaria, eta gure gelditu da denborako esna kantua aurkezten dizuet. Hauxe dugu diskako kanturik konplexu zein borobilena. Disfrutatu. Kaixo Gabon, 6-7 litro izan dugu gaurkoan barnealdetik, Kantauri Xurialdean gehiago, 15-20 litro ere bilatu da metro kuadroko, eta biharko osagaiak erne, bihar eguraldi euritsu honekin jarraituko dugulako, prezipitazio iraunkorra bihar frontea pasako da, baina iaia etengabe bustiko du. Esna, iratzar gaioan, kasernaren melodia, belarrian eonda 6.5 FM. Eguraldi lainotzua hiriburuan zabaldu, egunkaria berritxarrak letorrian, bestegun bat zegoia, piztu telebista ez galdu pista.
kutsa pornografiko Donbazia dazta gertzen albistegietan Venezuelan, ez Espainian Altzazuko hauzian injustizia Ideien alkimistak urrebiertu nahi du mundu honetako miseri guztia Dezitzuratzen du argazkia Dracula horiak baituta du egia Itzali argia piztu fantasia Fueron felices, comieron perdices Ikun zoriontzu baten alegoria Zantu nahi digute memorian Iragarkietan Hogeita bakarren mendeko droga futbola Derbian atletik egola Euskaldun ondoko pola Marihuana eta alkola Garaile iberdola Partiduan Esna, iratzen gaioan Kasernaren melodia Belarian €1.5 FM Eguraldi daño txua Inguruan Esna, iratzen gaioan Kasernaren melodia Belarian €1.5 FM Eguraldi daño txua Inguruan Hola burguesia montada en el dólar Ez dago kontrola, polizia da Orgiaren zaindaria bildu da sinpozioa Uste Josepari Erabakia Ados ez da buena, lubakira Hogeita maseiko gudariak bezala Ez da gauza bera, fronte popularra Da fronte nazionala, egoa eta iparra Marizarrak bida dezala Mediterraneak dakarren kresala Aspaldita torrena, orku ez betea Kaldu du fedea, demokrazia Masmedian, aspaldida hitxia Errefuxiatuen krizia, ze kauza bitxia Siriarren bizia, ez da primizia Europaren minbizia, ez taltzea gakoa Horregatik eskolan txikitatik rolak ikasten Alimentando la bola, gazteetan berriz Jarraitu protokoloa, antes muerto que sencillo, siempre a la moda Kasernaren melodia Belarrian €1.5 FM Eguraldira niotzua Esna, iratzen gaioan Kasernaren melodia Belarrian €1.5 FM Eguraldira niotzua Hiriburuan Esna Lasai, ez gehala inoa joan. Hemen gaude, baino nahi badegu klak egin eta desagertzea, Ze guk badakizuen magia egiten dugula. Piskat. Bai. Hemenea etorri zen hasierkidam eta trukok erakutsi zizkigun eta magia egiten dugu. Bai. Baino ez dizuegu orain erakutsiko. Hoi utziko dugu denboraldi bukaerarako. Txoin. Magia aipatu dugu eta Harry Potterreko abestia hasi da? Zongi, goiuri. Hau Harry Potter da, ez da? Bai. Bueno, etzen oso saia, Harry, Hermione, Dumbledore maixua naiz. Oi, ama! Ez du ezagutzen musika hau, Dumbledore. Voldemort akaso. Bai, super ondo itezu. Atera ontza txuria eta egan egin. Wow! Dumbledore ekarri dugu ere, Mike bai egiten duela magia bere ahotsarekin. Bai. Baina kontatu Amaia. Maiek esan duen bezala, egia, Harry Potteren soundtrack edo soinu bandako abesti famatuenetakoa da, eta nork ez du ezagutzen, ez?
Harry Potter, J.K. Rowlingek idatzitako fantasiazko eleberri... Zeinek? J.K. Rowling. Oh. Ondo esaten detenian ze ondo gelitzen aizen, Eske mesedez. Hori J.K. Rowlingek idatzitako fantasiazko eleberri saia da Harry Potter, eta 7 eleberri dira. Eta noski, Harry Potterren historioa kontatzen dugu. Harry aztia da, txikitan Voldemort azti gaiztoak bere gurasoak hiltzen ditu, eta orduan bera bizi da bere osaba izeba magelekin, dira pertsonez magikoak, eta gero urte batzuk betetzen ditu, eta bapatean deskubritzen du aztia dela, eta etortzen dira Hogwartsekoa, etortzen dira Dumbledore eta bar, eta... Ze? Nik uste dagoeneko denok ezagutzen dugula Harry Potter, eta Harry Potterren historia. Ja, bai, nik ere uste dut, baina bueno, ez dakit norbaitek oraindik ez dituen eleberriak irakurri, edo ez dituen filmak ikusi. Baina badazpada, eleberri guztiak euskaraz argitaratuak daude, Iñaki Mendigurenek itzulita, eta film guztiak HBO plataforman dituzue, beraz, norbaitek ez badu ezagutzen historioa, nire frikismo eta miresmenetik denak gomendatzen dizkizuet. Eta bueno, kontatu izuet pixka bat Harry Potterren historioa labur-laburrean, testu ingurua pixka bat ezagutu dezazuen, baina gaurre naiz historio hontaz beraz arituko. Nola ez? Eta orduan kontatuko duzu guztia? Lasai, ez dut historioaz gehiagitz egingo, baina gaur Harry Potterren musikaz hitz egitera nator. Bale. Ze Harry Potterren filmen soinu banda oso bereizgarria da, lehen ikusi dugu, Goiurik segituan asmatu du, denek ezagutzen ditugu abestiak, eta horrek baditu bere sekretutxoak. Bai? Bai, nik musika pixka bat ikasi dut, eta naiz inolako aditua, baina bueno, oso gai magikoa iruditzen zaidanez, gauza teknikoak azaltzeko youtuber baten laguntzaz baliatuko naiz. Jaime Altozano, espainiar youtuberra da, musika ekoizle eta divulgatzailea da, eta bere YouTubeko kanalean musikaren alor guztietan sakontzen duen edukiak ditu, eta hoien artean Harry Potterren musikaren inguruan. Eta oso kuriosoa da, beraz nik topatu nun bere bideo hauetako bat, eta ditu nintzen txun dituta. Orduan, gaur zuei azaldu nahi dizuet. Harry, goazen Quidditch jolastera! Bai, egia esan nik abesti hauek entzuten ditudan bakoitzean, beti berdina pentsatzen dut. Harry Potterren pelikuletako abestiak magikoak direla. Bai, egia esan badute magia helarazteko gaitasun hori abesti hauek. Eta egia da, ere, soinu banden konpositoreak aldatu egin zirela pelikuletan zehar. Baina lehenengo 3 filmetan, Harry Potter eta Sorginarria, Harry Potter eta Sekretuen Ganbara, eta Harry Potter eta Azkabango presoa filmetan... Nire gustokoenak. Agian musikaren gatik da? Kontuz, ikusiko dezu, baina nik uste baietz, izan daiteke. Nik pentsatzen ez dakit, argiaren gatik izan. Musikaren gatik? Seguro baietz. Bale, jarraitu barkatu. Film hauetan musikagilea John Williams izan zen, eta honek sortu zuen soinu bandaren oinarria. Eta gero, beste filmetan, moldaketekin baldin bada ere, behin eta berriz erabiliko zen soinu banda hau. Eta soinu banda honek magia ekartzen dugu burura. Badakizue magiarentzat 3 konposizio daudela pelikula hauetan? Bai? Bai, magia filmean ze modutan agertzen den arabera, bata edo bestea entzungo dugu, eta honek magiak musika berezia izateak eta modu desberdinetan irudikatzeak lagundu egiten digu. Hau da, ikusten badu momentu bat oso liluragarriak, entzungo dugu magiaren konposizio bat. Ikusten badugu irudietan magia iluna edo arriskutsua edo beste magia konposizio bat entzungo dugu. Eta bestela, beste bat. Ta hauek, ikusiko ez dute barkatu, desberdintasuna zein den. Hedwinen abestia da konposizio nagusia eta ezagunena. Hau da entzuten ari gara, hori da. Entzun.
Hemen ikusten dugun bezala, musikak helarazten dugu magia gauza polita dela, liluragarria, ezakit, harritzekoa, ez? Eta gauza honak ekarriko ditula. Baina, badago magia iluna ere, eta dago. Egia da, honek bentur pixka bat ematen du. Bai, eta ikusten dugunez, antzekotasunik badakate, oso antzekoa dira. Baina, honek alterazio batzuekin, bihurtzen du magia gauza iluna edo arriskutsua bezala. Baina, badaugu, lehen esan duten bezala, beste bat. Hirugarren bat. Bai. Eta zer dago? Entzun. Hau da... Graziosoagoa, komikoagoa. Hori da, hau erabiltzen dute egoera komikoagoetan edo magiak gauza komikoak sortzen dituenean irudietan. Eta orduan kontatzen digute musika honekin. Eta abesti hauen magia hori pertsibitzeak baditu arrazoi teknikoak. Lehenik eta behin, abestiak minorrean daude idatziak, daude sortuak, eta maiorrean baino doinu apalago eta bereziagoa sortzen du honek. Baina gainera, melodiaz gain, eskalatikat dauden notak erabiltzen ditu, beste batzuen ordez, eta horrela disonantziak sortzen ditu Williamsek, eta hortaz misterio pixka bat ematen dio. Eta gainera, erabiltzen dituen akordeak ere minorrak dira, eta harreman tonalik gabekoak. Orduan, magia guzti hori areagotu egiten du honek. Baina honi guztiari, erritmoak dena lotu eta balantzan jartzen du, erritmoaren bitartez. Orduan, alde misteriotsu eta guzti horiek bihurtzen ditu magia. Eta orduan, magia musika bihurtzen du. Baina ez, pentsa, lehenengo pelikula hau batez ere musikaz beteta dago, eta musikak historioa kontatzen du, beste gauza guztiek egiten duten bezala, eta kasu askotan gehiago kontatzen du musikak. Gainera, batez ere lehenengo film hauetan, kutsu infantilagoa duen filmak direla kontuan izanik, musikak onomatopeia asko egiten ditu. Marrazki biziunetan, hankapuntetan ibiltzen direnean, pitzikatua erabiltzen duten bezala? Hemen ere horrelakoak gertatzen dira. Eta ezin dugun ez pelikula eszena aztertu, beste bi adibide motx jarriko dizkizuet. Lehenengoa da Voldemort, azti gaiztoa. Magiaren musikarekin lotuta dago bere musika ere, ditu bi abesti, eta ikusten dezuenez oso iluna da. Entzun dezakegu lehenengo aldiz, Ollivandersen sartzen denean Harry Potter bere baritaren bila, eta sartuko litzake lehen aipatu ditugun 3 magia moten abesti horien barruan, baina nola magia arriskutsua den eta asko aldatzen da melodia, baina badituz erikusia duten zati eta ezaugarri asko. Eta Voldemorten tresnek ere badute bere abesti propioa, hasiera batean uste dugu dela sorginaren harria edo argin sorginduaren musika, baina gerora beste pelikuletan ikusiko dugu ere erabiltzen dela, eta hau da. Entzuten dugu melodia pixkat siniestroa dela, baina badula magia kutsu hori dizira batzuk bezala, eta hori da harriaren musika. Ikusten dugunez, pelikula josia dago eta musikak kontatzen du. Adibide gutxi hauekin ikusi nola magiaren musikak baduen bere garrantzia pelikuletan, eta magiak ze garrantzia duen musikan. Orain, goza ezazue pelikula hauek beste modu batean ikusten, eta beste batean, guk ere beste modu batean entzongo ditugu. Eskerrik asko
Amaiar esan de egiluz, baina badakizu ze pasa zaiten? Ze pasatzen zu? Ba, zizeala minorrak eta maiorrak eta eskalatik kanpo dauden notak, eta zugatzezea sugeak jarriri hitz egiten zionean eta inorketzule zer ulertzen parselez ari zelako. Bai. Eta jarri ulertzezun parsela dakielako. Berdina gertatu zaizu. Bani igual, netzako parselez aizinen. Ba, ikusi Jaimeren bideoa, eta berdin gelituko zea. Eskerrik asko, Amaia. Ni flipatuta gelditu naiz, gauza batek, egon naiz pentsatzen zen magia egin behar da musika hori jarri aberasteko pelikula eta ez kutsatzeko. Egia da. Eta gero nola aberastu pelikula kutsatu gabe, ez? Osea, galdu gabe sorpresa, beti pro, ez? Eskaintzen protagonismoa pelikulari, ez da erresa izan. John Williams aditua da, hortan. Baditu beste Star Warsena, nola da, The Lord of the Rings, barkatu, enez pelikula jen fana. Eraztunen jauna. Hori da. Ba, eta aditua da. Ba, eskerrik asko, Amaia. Zuei. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta orain, sarreran aurreratu dizuegun bezala, bagoaz pixka bat oreka, mantentzera edo oreka galtzera, maiz esango zenukezu? Bueno, ez dakit, gora begira jarriko gara, azteko. Sokatik saiatuko gara tiratzen, pixkat. Oso ondo. Ez dakit seguro. Ba, klaro. Entzulek esan gute baina, zertaz? Aidia hauek. Aidia, xelebera hauek. Ba, bueno, aurreratu dugun bezala, urrengo gonbidatuari ongi etorri eman barko diogu, ez da? Ba, baina badakizu ezer? Zer? Amaia, kontuatu zeate, inigo ez da hola. Bai. Entzuleak ere dagoeneko hartuko ziren. Ba, gaur inigo ez dagoenez opari bat daukat zuentzat. Epa! Bai. Vale. Ostiraleko ipuintxoa nik kontatuko dizuet urrengo gonbidatu aurkezteko. Ze ona! Osak ez kontatuko zu! Bai. Bigarren kafezaleok, momentu historikoa irratian! Goiuri ezein zarandiak, ipuin bat oparituko digu. Bai, eta ipuina kontatzeko musika ere aldatuko dut. Ui. Karo, esan dizu eta udala momentu oso berezia. Guazen ba. Guazen. Bazen behin, neska gazte bat, egan egin nahi zoena. Bazen behin, soka luze bat Arga ibaia zeharkatzen zuena. Behin batean, bazen Remisia Etxarren izena zuen funambulista napar bat. Eta behin batean bazen Mademoiselle Agostini, Argaren erregina. Bazen behin, beste emakume napar bat, egan egin nahi zuena. Bazen behin, sortzaile bat, Remisia Etxarrenen sokatik tiraka hasi zena. Behin batean, bazen artista poliedriko bat, Tefi de Paz Asin izena zuena. Behin batean, bazen proiektu zoragarri bat, estreinatzeko zorian zegoena. Bazen behin, artearen inguruan oreka mantantzen saiatzen zen beste emakume bat. Bazen behin, artista guztiek ondoan izan nahi duten laguntzaile bat. Behin batean, bazen, argarekin eta argiekin jolastu nahi izan zen kultureragile bat. Behin batean, bazen gonbidatu berezi bat, Garbine Navarro izena zuena. Eta esaten dute, bigarren kafeko entzule guztiak gora begira jarri zirela,
aho zabalik, erreferente baten bizitza ezagutzeko. Mademoiselle Agostinirena. Akaso Euskal Herriko lehen funambulista. Agostini edo Remigia Etxarren edo Argaren erregina. Arratsaldeon, Garbiñe Navarro, ongi etorri bigarren kafearen laborategira. Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapenarengatik. Beldurtu beldurri gabe? Beldurtu beldurri gabe. Gerturatu beldurri gabe mikrofonora esan nahi nuen. Vale. Baino egintzazu dena beldurri gabe. Bueno, hori eskerrik asko Remigiarei ere ahotsa emateagatik eta Tefiren proiektua ona ekartzeagatik eta hori. Eskerrik asko zuri, Garbiñe. Kulturzale, kultur eragile eta kultur bultzatzaile. Zarela esan dezakegu, ez? Proiektu bakoitzaren atzean izugarrizko lana dago beti, ez da? Bai, hori zalantzari gabe, bai. Horrelako proiektu baten atzean, Tefi da proiektuaren buru nagusia, baina esan dezakegu jende pilo batek hartzen duela parte. Kasu honetan gainera erakusketa bat, ikuskizun bat, hitzaldiak, tailerrak, proiektuak olako dimentsio oso handia hartu du, eta bertan inguruan lanean gaudenak asko gara, bai. Tefiri buruz gero sartuko gara berarekin, baina Garbiñe zu urte asko ibili zara proiektua bultzatzen eta laguntzen gauza asko sortzeko. Orain dela urte batzuk esate bateko Juan de Anchieta eskultore romanistari buruzko bisita gidatuak antolatu ziren, bere 4 retablo ikusteko aukerarekin uste dut, eta zu gida didaktiko bat prestatu zenuen ikastetxeetan Juan de Anchietaren obra ezagutarazteko. Gainontzeko ezberdinetan nola lotu artistarekin eta nola ezagutu gehiago. Nola sortzen dira horrelako proiektu? Proiektu hori egin nuen kolaborazio batean Karekin Kultura enpresarekin, eta hasiera batean izan zen Juan de Antxietari buruzko zabaltze baten oinarria zuen, ez? Eta askotan gertatzen den bezala, gauza oso txiki batetik bazoaz tiraka, eta hasiera batean egin zen folleto bat erretaulak ezagutzera emateko, gero agertu zen Nafarroa gobernuarekin aukera hau gida didaktikoa sortzeko, ikastetxeetara eraman zen, bisita gidatuak, tailerrak, egia esan ezakit nola doazen gauzak, baina esan duzuen bezala, tiraka hasten zara, eta beti badago gogoz egiten direnean gauzak, beti badago lantzeko asko, ez? Ni egia esan, liuratuta gelitzen naiz, horrelako enbajadekin, ez? Zure ustez, lan asko dago oraindik gure ondarea, gure artista ez ezagunen historioak eta ezagutarazteko eta argitarazteko lan handia daukago oraindik horrekin? Zalantzari gabe, bai egongo da, eta lehen ere emakume ausartei buruz hitz egiten egon gara, ezta, eta badago asko ezagutzera emateko, eta emakumeengan pentsatzen badugu, nik uste dute oraindik gehiago badagoela, ez? Historian zehar, beti bigarren plano batean izan ditugu, eta nik uste hor badugula nondik tira zalantzari gabe, bai. Ze lotura politak gertatzen diren nahi gabe bigarren kafean, Bai. Hasi gara pixkat bigarren planoan geratu diren emakumeekin, agurtzan belauntzarenekin, eta hemen ere dena lotuta. Agertzen dira, bai. Eta, emakumeetaz ari garela, hau da, egin beharreko galdera. Nola definituko zenukezuk Tefi de Paz? Ze Tefi de Pazekin elkarlanean aritu zara, eta Tefik ezin izan du etorri, baino gustatuko litzaiguke jakitea, nola definituko zenuke Tefi? Ez da lan erraza ere, Tefi definitzen, emakume poliedrikoei buruz ari bagara, bera
bada oso, ez? Emakume ausarta batu ezala ere definituko nuke. Bera orain urte bete gutxi gora bera hasi zen proiektu honekin lanean, eta guztiz eman dio bere bizitzaren urte bete, eman dio proiektu honi, eta ezakit. Tefi da, zuk ezagutzen duzu okerrez banago, eta badakizu hainbat, bera Iruñan oso ezaguna da, hainbat aktorea da, hezkuntza lanetan ibiltzen da, klaun, mugimendua, gorputza, ahotsa, hainbat arlo jorratzen ditu ez da. Eta, badu bere ibilbidea, 30 urte baino gehiagoko ibilbidea ja estenatokien gainean, eta hori? Egia esan, indezu bere kurrikulumaren arrepaso nahiko zehatza, ze nik ere hemen horrela apuntatuak nezkana, abeslaria, aktorea, sortzailea, egin ditu tangoak, kabaretean ere bilida, zirkoan, komikiak egin ditu, bideoklipak ere, eta zuk esan dezu bezala, baina nik ez dakiz gertatzen den bigarren kafean, beti artista poliedrikoak ekartzitugu, eta errexea da holako pertsona batekin lan egitea? Gustosoa da, ez dakit nola esan. Bai, gustosoa oso, ze bakarrik berak jartzen dizkion gogoek, ez, zuere harrapatu egiten zaituzte, eta ilusio horrek, oso atsegina egiten du lana, bai. Zegona. Agian igual gehiago ezagutzeko Tefirik egin dezakegu errepasotxo bat bere proiektu batzuei edo ondo iruditzen bazaizu gara. Nik Tefiren lehenengo referentzia edo lehenengo oroimena dator Alicate, La Gramola del Amorrekin, Alice dos Santosekin, Alice dos Santos, abestiak musu baten truk, abesten dut eta greskatzen dute musu bat, urrengo abestia jotzeko musu truk. Gainera saio pilo bat egin zituz, pilo bat. Zuk ezagutzen zenun proiektu hori? Ni Tefi beranduago ezagutu dute. Ez nuen gertutik ezagutu proiektu hori, baina bai oso entzuna daukat, bai zuk esan bezala, toki askotan mugitu da, bai. Bai oso kainera biak Alizekin. Uste dut Alizeke bai kolaboratu zuen beste proiektu batean, ez? Kabare Paranormalen edo? Arantxabelak zuzendutakoa. Bai. Eske, a ber, maik jartzen dizkigumen notatxoak eta gero badirudi hemen guk beak bezain beste dakigula, baina egia esan... Beak irakasten digu. Trampatxoak egiten ditugu. Bai, Kabaret Paranormal? Bai, Kabaret Paranormal oso antzerki berezia da, ez? Bera dago estenatoki gainean, oholtza gainean, bera bakarrik dago, baina bi pertsonai daude, aldi berean. Eta bai, oso divertigarria da, nola mugitzen den batetik bestera, ez? Nola aldatzen dituen erregistroak, eta nola defendatzen duen lana, ez da ere. Entzule batek, idatzi digu, ezin da definitu. Niri begirale ikastaroa egin nuenean klase eman zidan, eta artista hutsa zen. Ordutik bere garapena ikusita, kriston artista eta letra larriz jarri dugu. Agian hitz berri bat sortu beharko genuen, Tefinitu. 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 Edo bea da artista definitiboa. Bai, ez gira hasiko bestela... Ez zate gelditzen, eta Tefiri buruz gauza asko daude esateko, ze badauka beste proiektu hola kurioso bat, EO izenekoa. Tefi izarra astronauta bihurtuta? Bai, hori bai proiektu handia gainera, bai. Hau izan zen Remigiaren aurretik landu zuen azken proiektua, berak zerotik ere sortutakoa, eta bada gorputz antzerkia edo antzerki gestuala, eta nahastu egiten ditu nola lehen ere aipatu duzun, ez? Denetari ematen dio. Badago ilustrazioa, hor ikuskizun horretan badago gauza guzti horiek elkarrekin jartzen ditu, ez? Teknologia, ilustrazioak, mugimendua, bai, eta historia da, emakume bat nola hor espaziora doan, eta han gelditzen den. Eta bai, oso lan polita ere,
esperimentala, ez oso interesgarria bai. Eta igande honetan, apirilak 11 zehazki, bere azken proiektu zoragarria estrenatuko du, La Reina de Larga, Remigia Etxarren, La de Pamplona. La de Pamplona. Zeba igande honetan, zergatik, eta zein zan Remigia Etxarren? Begira, apirilaren 11an, 1853 urtean jaio egin zen Remigia Etxarren. Eta hil egin zen orain 100 urte, urtarrilaren 9an, hain zehatzere. Orduan, pizka bat hori ospatzeko ez, Tefik eta Iruñako udalak ere lagundua, pizka bat Remigia Etxarren buruzko urtea edo antolatu nahi izan dute ez. Remigia Etxarren izan zen, hori, lehen aipatu bezala funambulista bat, ez? Misterio asko badago bere inguruan, ze garai haietan, ez? Pentsatzen badugu aur txiki batean, Iruñan 1850 urte horietan, ez? Nondik etorriko tezitzaion nahi hori, ez? Soka batera igotzeko nahi hori, ez? Arrisku hori hartzeko, ze erreferentzia izango zituen berak ere, ze, gaur egun, ez? Badugu informazio pilo bat badugu, baina garaietan nondik etorriko tezitzaion, ez? Desio hori. Eta, ez dakigun nola sortu zitzaion desi hori, baina berak egin zuen. Hasi zen lanean konpainia akrobatiko ezberdinekin, eta ez bakarrik Iruñan, baizik eta ibili zen ere beste toki askotan, ez? Soka gainean. Iruñan adibidez, zeharkatu zituen gaur egun Gurutze plaza dena, zezen plaza ere, eta izen edo ez izen hori eman zion Arga ibaia ere zeharkatu zuen. Oso ezaguna izan omen zen, garai haietan, baina gelditu diren kronikak edo dokumentuak gutxi dira, ez? Badago bat lauburu egunkarian agertutakoa, hor bai egiten da deskribatu Argako hori, nola egin zuen zeharkatu, ez? 10 metroko altuera bateko sokan, alde batetik bestera, 4 minutu gutxi gora bera ematen zizkion alde batetik bestera, gurutzatzeak, eta, hor ere deskribatzen du nola iritsi zen karro batean, bandarekin, ez? Izan omen zen oso hori, oso entzuna edo jende asko gerturatu zen ikustera, eta gurutzatu zuen ibaia, gero bueltan gurutzatu zuen zaku bat buruan jarrita, ezer ikusi gabe. Beste bidai batean egin zuen zumezko saski batzuk oinetan jarrita. Egiten zuen ezen bakarrik soka gainean ibiltzea, ez? Baizik eta egiten zituen alako ere, igual aulki baten gainean, sokaren gainean, alako, oso ikusgarria. Are zailagoa hori da, bai. Baina, egia esanen, nik, funambulista ezagutzen ditut, ikusi dut, baina zakuaren adibidez, zaku baten barruan sartzen zen, eta zakuaren sartuta soka gainen oso saia da hori. Eta egia esan saski bat oina bakoitzean, ez dut inoiz entzun. Eta harritu bat, ez dakit, egitu nahiz harritua Remigiak iten zuela, bere garaian, numero bat guain ez dara ikusten. Hori hain zuzen ere, deskribatua dago, hor lauburu horretan esaten du, ez du gehiagorik azaltzen, ez dakigu nola izango zen zehazki, baina unos testos de mimbre en los pies. Gainera ni pentsatzea, ez izen ezberdinak eta konpainiz, Mademoiselle Agostini, Argaren erregina, Remigia Etxarren, konpainia ezberdinak, erreza ez da izango berari buruzko informazioa bila? Ez dago, adibidez Tefik aurkitu dituen gauza batzuk dira, bere jaiotze partida,
gutun batzuk, ere aurkitu ditu, berak idatzitako gutun batzuk, eskatuz bere herrian hori egin alizatea, eskatzen zuen baimena Iruñan aritzeko. Aurkitu du kartel bat, ere, non Madrilen okerrez banago agertzen den Mademoiselle Agustini eta Blondin, eta badaude alako zertzelada batzuk ematen duten dokumentuak, ez? Baina ez dago askorik ere. Bai, bueno, okerraz banago lehenengo albistea, lehenengo referentzia 1882 urtean, zezen plaza, San Ferminetan, zezen plaza zerkatu zuen goitikan, publikoan Pio Baroja izan da, edo? Bai, hori ere horrela omen da, ez? Esaten da, ez dugu aurkitu, ez? Horren inguruan, baina esaten da Pio Barojaren liburu batean aipatu egiten duela. Bere numeroa? Bai, horren inguruko zerbait, bai. Ze ona, Eta horrengo urtean, 1883 argaren zerkatzen, hainbeste aldiz, faufriatzetik, pasakaie, denok atzetik. Bai, hori da. Bai. Imaginatzen ditut, inguruko ume guztiek txundituta, liuratuta, ze berez urak eta badu txikia zenean ura ikusten duzu, eta bagiratzen zea pixkat liuratuta, eta ikustea emakume bat, imaginatzen dut gara hartako arroparekin, eta wow. Imaginatzen dut denak korrika, gero kontatzeko, beste lagunei ez duzu jenestiko ze ikusi genuen atzo. Askok izango dugu referentzia, The Walk pelikula hori, ez? Funamolista bate pasatzen. Torre bikiak, zian. Torre bikiak eta Notre Dameko bitorreke, bai. Pentsa, lehenago. Iruñan emakume bat horrelakorik egiten, eta hemen askotan aipatzen dugu erreferenteak, ez? Artisten erreferenteak. Barremigianak ez ditugu ezagutzen, baina hortik aurrera umek bazukaten erreferenteren bat, ez? La de Pamplona. Bai, gelditu nahiz txundituta, Garbinek kontatu donean, zeitezun, gelditu nahiz txundituta, ezin dut imaginatu, garaiaitan, zuzenean ikusi zuten umeak, gazteak, gizonak eta emakumeak, denak. Bai, agian horregatik jarri diote kale bati bere izena, ez da? Badauka bere kalea... Txantreako auzoan jarri diote, hori Remigia Txarren izena kale bati. Bai. Baina, bueno, gustatuko litzaiguk ere, igual argako pasarela hoietara bere izena jartzea, edo pizka bat gehiago ere... Bai. Agostini, hori da, berden lekua. Bai, aitortza handiagoa merezi duelako haizu. Bere eskuz idatzitako eskutitzak ere aurkitu dituzue? Bai, oiek dira, bai, berak idazten zuen, baimena eskatuz, ez? Egin nahi dut nire numero akrobatiko hau, egin nahi dut nire herrian, eta eskaini nahi diet nire iruinderrei eskaini nahi diet, ezerren truke, ez dut ezer kobratu nahi, baina, bai, oso elegante, bai, kaligrafia ere hor ikusten da, ez? Tefik bidali dio grafologo bati ere, eskutitzak pixka bat, bere izaera horren inguruan gehiago jakitearen nahiarekin, ez, hori bidali dio, eta grafologoak esan du, hori oso emakume ausarta izan zela, kaletik ikusten bazenuen, ikusten zenuela. Horrek esan nahi ikerketa sakona indute zigo, grafologo eta guzti. Bai, grafologo eta dena. Psikologi eta guzti, nolakoa zen Remigia. Eta esan dezu, hori aurpegia tapatuta, zakuarekin, bisaski binetan, aulkiaren gainean, bino, oso zaila baldin bada, soka baten gainean egin, eta eukizun, olako batean istripua, ondarroan, ez? Bai, 39 urte zituela izan zuen istripu bat, 15 metroko altuera batetik erori egin zen, eta hori izan zen pixka bat bere
bere bukaera edo, ez, artista moduan. Egin zuen, ala eta guztiz ere, Iruñan egin zituen beste saio batzuk, horren ondoren, baina ja, bueno, pues, apurtu zituen hainbat ezur, eta orduan ja zen gauza bera zen izan. Horrein hau harritzen, ni ere, eroriko banintz, errespetu pixkat hartuko nioke nire lanari. Zior. Ba, niri, bueno, ni txundituta nago historia honekin, eta ezin dugu Iruñera joan, hemen gaina eremu gorrian gaude, baino alde zuenok sekulako proiektua estrenatuko dute igandean. Gauza, proiektu poliedrikoa, lehenaitu gara artista poliedrikoak zetela, proiektua bera ere bada poliedrikoa. Ze gauza asko badaude tailerrak, badaude bisitak, badaude denetarik, ezta? Bai, igande honetan egingo da erakusketa zabalduko da, goizeko 12 zabalduko da, eta erakusketa egongo da maiatzaren 16 arte ikusgai. Gero arratsaldean egingo da ikuskizunaren lehen pase bat, hor Kondestablen izango da dena hilabete honetan, Palazio de Kondestablen Zibiboxean. Eta gero ikuskizuna izango da igande honetan saio bakarra, baina hemendik aurrera 4 igandez saio bikoitza egongo da, goizez eta arratsaldez. Sarrerak edo gonbidapenak hartzeko, pentsa web horria egongo dela edo? Bai, hori da Zibibox Kondestableren web horriaren bitartez, dira euro baten truke da gehien bat edukiera kontrolatzeko gaur egungo egoera hau dela eta bai, eta gero hitzaldiak ere egongo dira, oso interesgarriak izango dira, lagunduko dutenak espero dugu ere ikerketa honetan sakontzen, ez? Proiektu hau ez dago itxita nolabait, ez? Ideia da informazio gehiago bilatzea, orduan historiatzaile bat izango dugu, Iruñeko artxiboko enkargatua ere bertan izango da, zirkuan aritzen den baitan Azpiroz ere izango dugu, orduan hitzaldiak izango dira astearteetan, datorren asteartetik hasita 4 jarraian, eta gero aurrentzako eta familientzako tailerrak ere. Ikuskizuna tefirena, Julian eta Izaskunez zuzenduta, el patioko kideak. Laguminak ditut biak, eta sorpresa handia, berekin zuten amano, hubo, konservando memoria, ikuskizun super poetikoak. Nabaritzen da bereskua, tefiren lanean? Bai, nik uste dut, ezakit zeinen eskua nabaritzen den non, baina egin dira nolabait oso egoki bateratu dira, ez? Nik konservando la memoria hori ikusia dut, oso polita da eta hunkigarria ere, eta tefiren ikuskizun honek badu ere gauza hori, eta objektuekin oso landutako kolas, argazkiak, horrela oso kutuna. Eta bai, badute Izaskunek eta Julianek egin dute kanpoko begirada hori edo zuzenketa hori, eta Arkakusoen zirkoan oinarrituta edo? Bai, Arkakusoen, baditu hainbeste gauza, ari naizela dena bidetik ikusten, bai. Bai, badu ere referentzia hori, garaibateko Arkakusoen zirko hori 16. urtetik edo okerrez banago, ez? Dira lehenengo referentziak, eta nik uste esan genezake direla ilusioan oinarritutako lehen ikuskizun motak, ez? Gauza gutxiekin asko lortu. Bai, hori da, bai. Eta ikuskizunean ere badago hor zatitxo bat, Arkakusoen zirku batekin, bai. Baina nik gauza bat kontatu behar diot Garbineri, ez dakit badakien. Postal lehiaketa bat, jarri genuen martxan 2. kafean, eta guk irakurri dugu hemen atzoko eta argizko postalak deituriko tailerra egingo duzula. Bai. Eta sekulako ilusio egin digu, zego hemen gabiltza egunero postalekin gora eta bera, bide batez, aprobetxatuko dut entzulei gogorazteko, postal lehiaketa oraindik ez da amaitu, urrengo astean aukeratuko dugu irabazlea, eta badakizuen bezala, aritu gara azkeneko asteetan postalak jasotzen, eta aukeratuko dugu, ez da zuzketa lehiaketa da, hemen badaude irizpide batzuk, eta gehien gustatzen zaiguna aukeratuko dugu.
eta streaming bitartez noski erakutsiko dizu gauzak ikusteko tramparik ez dela egon, eta irabazleari Ili kafe makina bat bidaliko diogu, Ili kafe makina produktu eta guzti. Eta iritsi zaizkigu postal asko, badakigu batzuk bidean daudela, edo hori esan diguzue, ez dakit egia den, baina hori esan diguzue, eta postalen arira, entzuten ari gara, gutun bat itxasotik, oso aproposa postalak aipatuta. Ez dut berriz ikusiko. Baino, esan bezala, batzuek oraindik ez duzue postala bidali. Beraz, agian gara izadete atzoko eta argizko postalak tailerrean parte hartzeko eta bidaltzeko. Zer topatuko dute tailer horretan joaten direnak? Hor dugun ideia da nolabait remigia ezagututa, aurrek beraien mezu propio bat bidali ahal izatea, ez? Landuko dugu zianotipiaren bitartez, da, argazki gintza teknika bata, eta hori, ideia da, aur bakoitzak bere mezutxo bat bidali ahal izatea. Ez dakit iritsiko garen, maiatzaren 6an izango da tailerra eta pizka bat berandu agian. Postal lehiaketaren bigarren denboraldirako. Hori da. Bueno, irabazlek ez direnentzako sari polita izan daiteke, bere umek eramaten, garbinaren tailerra argizko postalak eta iteko, Jo, ez polita, gaina umeak ere gerturatzeko ideia oso ona da, eta beraiek ere parte hartzea, remigiaren historia entzutea, ze polita. Bai. Horrekin askotan egin dezulen, intergenerazionala edo, etorkizuna behi da umek ere implikatu kulturekintzetan. Bai, eta artea edo ikuste dut hori dela modurik egokienetako bat, ez? Guztiontzako. Berdin dio adina, berdin dio denak berdin dio, ez? Batzen gaituen alartea, ez? Bai. Bigarren kafean, guk beti esaten diogu gure gonbidatuei, asko gustatzen zaigula, bigarren kafe bat hartzea. Beraiekin, gure gonbidatuekin. Beraz, gu hemen egongo gara, bidea ikasi duzu, eta ea noiz hartzen dugun bigarren kafea zurekin. Eskerrik asko gerturatzeagatik. Eta ari zinaten... Musu atefiri, musu barremiziari, jarraitu soketatik tiratzen. Bai. Eta zuek ari zinaten hemen... komentatzen, belaunaldien artekoa, intergenerazionala aipatu duzu, eta ume eta zari ginen, baina badakizu ostiraletan saioa bukatzeko zer egiten dugun, ezta? Bai, gure amonekin hitz egin. Gure amonekin hitz egin. Ume bezalako baita. Gu, eske ume bezalako gea. Beraz, eonadiz Kontxitarekin hitz egingo dugu orain. Ea zer kontatzen digun, laizter gatoz. Tasunean Borrero zantzitakoan Hartu baitiot beldurra Urazaletikan urrun Zbaita txegin mundua Etaren hipokresia Banoa lasakonera Esan gabe Keep calm and bigarren kafea. Aipatu dizuegun bezala. Ara? Moztuin dugu. Ara? Zaki ze gertatu den? Bueno, badaki ze gaur ostirala dela eta horrelakoak gertatzen ari komentario bat indezak bitarten. Buruan gelditu zait, beida postalak aipategu behin eta gero saioan,
Egeriak kartak bidaltzen zituen lagunei bere bidaiekin, Remigiak kartak bidaltzen zituen udaletxeta edo aktuatzeko eta beraz, garai bateko korreoa oso presente daukagu gaur, ez? Bai, egia da. Eta geroz eta gutxio dago. Osea, geroz eta ohitura gutxiago dago, baina nik uste geroz eta fanatismo gehiago. Eske magiko, ez dakit eskusidatzitakoa edo imegien bat, ez dakoa zer ikusirik, ez? Ni guatzen ez batzutan karta jasotzerakoan, ez genuen irekitzen momentu berean. Zan como etxea eraman eta bere momentua hartu behar zan, edo itxoin norbaiti, edo ez dakit, edo gauen irakurriko ez dakit. Magikoa zan hori hartzen ere. Irakurtzeko momentu hartu, lasa irakurri, orain ez, imeia iristen zego mobila, irakurtzen dugu segituan, erantzuten dugu mobiletik bertan, egia aldatu dela. Eta hemen beste rituala, ez? Badakizu zein dien magikoak? Sí. Kontxita eta Marimi. Kontxitak aurreratu digu, berak futbolari buruz hitz egin nahi zuela. Ui, astea proposa hortarako. Hori da, orduan, bidagoza bat ingo dugu. Agurtuko dugu Kontxita, irakurriko ditugu futbolaren inguruko albiste batzuk, eta hildo egingo gara, bere jakinduriaz gozatzeko. Perfecto. Hor aldago gure Kontxita? Kontxita hemen dago. Kontxita hemen dago? Baina ez dago Marimi, eta badakizu zergatik? Bai, badakit. Horrek esan nahi du, laizzer daukegula, kafea, ez galletakin, bizkotxoakin, Hoi da, bueno, gure... Tolosako bizkotxoakin. Hoi da, kafesne galletekin eta bizkotxoa laizter hartuko dugu. Kontxita Beiti eta Marimi Ugalderekin badaudelako beraiek inmunizazioaren bidean. Horrela deituko diogu. Beraz gaur, Kontxita daukagu, eta Kontxitak esan bezala aipatu digu, berak futbolari buruzko zerbait aipatu nahi zuela, baina gu hasiko gea albiste batzuk komentatzen. Badakizue futbolak beti izan duela protagonismoa albistegietan. Zer esanik ez, final bat dagoenean. Azken asteetan errege kopa dela eta ez dela, Reala eta Atletiken arteko lehia nabarmena izan da. Bai zelaian eta bai zelaietatik kanpo. Baina ez da izan albiste bakarra. Bai, adibidez, Diakabi jokalari frantsesarekin gertatu denak ere, eztabaida piztu du, ez? Diakabiren esanetan, kala jokalaria komentario arrazista bat egin zion, eres un negro de mierda, horrelako zerbait, partidua jarraitu egin zuen, oraindik ez dute argitu benetan ze gertatu zen, eta ez dakigu argituko ote den. Joan den aste arte gauean, Maria Isabel Real Madrileko eta Espainiako selekzioko atezainak, bi argazki zituen argitalpen bat partekatu zuen bere sare sozialetan. Lehenengoan bere agertzen zen Atletikoren aurkako garaipena ospatzen, eta bigarrenean Marco Asensio agertzen zen Liverpoolen aurkako gola ospatzen. Eta mezua hauxe izan zen, pasio bera. Zoritxarrez, Maria Isabelek txioa ezabatu behar izan zuen handik gutxira, jasotzen ari zen komentario matxistengatik. Eta duela aste batzuk, Realak Natalia Arroyoren prentsaurreko bat bertan bera utzi behar izan zuen. Ze komunikabide bakarra gerturatu zen bertara. Natalia Arroyo da Realeko emakumezkoen futbol taleko entrenatzailea, eta berak aurre ikusita zuen kazetariekin hitz egitea, Espainol taldearekin zuten partidoaren arira. Bertan bera utzi zuten, esan bezala kazetari bakarra gerturatu zelako, eta erabaki horrek basalokulako eztabaida piztu du Twitterren, eta askok arrazoi handiarekin emakumeen futbolaren aldeko apustoa eskatu diote komunikabidei. Beste askok ere aipatu dute, bertan bera utzi beharrean, kazetari bakar horrentzat prentsaurrekoa eman beharko luketela, baina hor, aipatu bezala, Twitterren dago eztabaida. Eta esan dugun bezala argi dago, futbolean lehia ez da zelaietan bakarrik geratzen, zelaietatik kanpo ere gertatzen da, baina ez da, kirol bakarra, eta gaur pixka bat futbola izango dugu protagonista, baina badago albiste bat aipatu nahi genuena. Ze Italiako kirolaren historian emakumerik ez da izan federazio bateko presidente. Bakar batek ere ez du lortu batzorde olimpiko nazionalaren gaiurra. Hori dela eta kirolarloan konpondu gabeko arazo horien aurrean, Antonella Belluti, pistako txirrindularitzako txapeldunak esku hartzea erabaki du, eta bera aurkeztu da. Errotik konpondu nahi dolako
arazori. Beraz. Ez bakarrik antxetan, baizik eta instituziotan ere, presentzia noski, zinbestekoa dela, ez? Erakundeetan, esan bezala komunikabideetan, baina, bueno, futbolera itzuliko gara, eta galdera bat bota behar diogu Kontxitari. Bai. Ze gertatzen da futbolarekin, Kontxita? Zergatik hainbeste ez da bai da? Begira, horrek esan nahi du ze bide luzea daukegun oraindik emakumeok gauzak berdintasun batera iristeko. Tristea da, oso tristea, baina hori egia da. Hori adibidez ez da ikusi kalean egun hauetan, egun hauek dira oso aproposa futbolari buruz hitz egiteko denok bihurtu gera futbol zaleta, ni egia esan 10 urtetik izan nintzen Realeko bazkidea, nire itakin juten nire itakin joaten nintzen futbolera 10 urte nituela. Eta 20 urte arte horrela jarraitu genuen. Aitata bio juten, eta batzutan anaia txikiagoa zan, eta anaia ere hasi izan gero erakarrekin etortzen. Eta, bueno, gero bigarren mailara jaitsi izan Erreala, eta, bueno, ia gauzak ezien berdinak. Ezan berdin ikustea, errespeto guztikin altu dela, no, edo, errespeto guztikin, nahiko lana dute horiek ere bere maila eusten eta. Baina realzalea izaten jarraitu zenuen, ez da, Kontxita? Realzalea izaten jarraitu zenuen? Beti realzalea. Bai. Baina esan nahi detila partiduak ezien Madridekin, Barsakin, Valenciakin, Sevillakin, beste partidu mota batzuk ziren. Eta futbolak niri ala iruditzen zait. Ez balin bada oso goi mailakoa, oso espelgarria egiten zait. Izan behar du goi mailakoa. Errealak jokatu zuen bezala izan genuen finalan. Ematen zuen tiralinea bat sartu zutela kanpoan eta asko korrika hundirik egin gabe nola egiten zuten bata besteari. Hori Guardiolan sistema da. Nik ikusi nun Guardiola izanen entrenatzaile moduan, ze nolako desberdintasunak egizion futbolari. Ez dakit konturatu zaten, jarraitzaileak izan zaten, edo ni behintzat ideia hori dauket. Ez da Guardiolak eman zigula futbola entrenatzeko eta jokatzeko beste, erakusgarri bat eman zigun, eta nik erakusgarri hori somatu nion Errealari, aspaldien Erreala ikusi gabe neuken. Eta iruditu zitzaidan oso kategoria hondikoa dagoela, Baina ikusten ze exigente dan, Kontxita. Eta Imanol Aguatil, da leitxe, Kontxita, asko kezaten dute. Iruditu zait, eta gaina, ze sentikortasuna eta adierazten duten, Eta gaur adibidez, ospitalea jutea kopakin ere iruditu zait, oso detaile baino gehiago, ederra iruditu zait. Ordu, futbolak baditu gauza ederrak. Baina beste gauza batzuk oso penagarriak dira. Eta adibidez, nola jarri dira herriak, danak txuri horriz edo txuri urdinez, Eta ze alaitasuna eman dioten gure tristura honi, pixka bat egun batzuk hobeto xego pasatzeko. Horrek esan nahi du gure emozionalki gu ere oso gaizki gabiltzala, Behar dugu, zerbait behar dugu. Eta kasu honetan partidu hau izan da, aldatu diguna behintzat egun batzutan. Baina gero ikusita ze eromena izan zen bi ekipoak atera ziranean, bai Bilbotik eta baita gero Donostitik, horrek ematen dit niri sensazio bat esan ez bezala. Futbola da. Oso itxatxita dago gure bizitzan. Baina futbola besterik ez da. Ezin daiteke osasuna, ezin daiteke jendea erotu zan bezala.
Ui, Kontxita? Bai, Kontxita. Eman zidan horrek. Oso momentu txarrak izazian. Gainera, partidu hasi baino lehen, Bilbon ia gauzak erretzen eta zizien, baita hemen Gipuzkoan zenbait lekuetan ere. Eta bueno, pues dakit, ikuste dut, futbolak ditula oso gauza onak, eta onak eman dizkigu zalantzari gabe, eta batez ere txuri urdinei, baina nik uste dut lekuz kanpo usten gaitula askotan, eta hori oso preocupantea da. Nere iritziz, ez dakit oso zaleak diranak, ez dakit hor zaletasunik karagarri horietako dutenak zaudezen, edala ez? Baina hori da nire impresioa. Eta batzutan gelditzen da, bizitza, bigarren mailan, futbolan aurrean jartzen bali badegu. Eta besterik ez da ikusi behar, hori da ikusi, eta atzo edo eran egun, nola eskatu dioten atletiri, Mamesen, derrigorrez hartu behar dutela, jendea ikusteko Superkopa edo Eurokopa edo horietako bat, Eta, bueno, 15.000 persona edo dira, 15.000 persona, nahiz eta oso hundia izan asko da, eta nik uste dut hor jokuan, gauza asko daudela, beste jendea uzintagon bitartean. Eta horrek ematen din niri pensa erazi handia. Orduan, ze gabeziak ditugun, emozionalki ikaragarriak ditugu ere, gabezi izugarriak. Baina orokorrean, itxura bildurgarri bat ere hartzen nahi da futbolen asuntoa. Begira, nik azkenengo partida ikustea joan nintzen ere bilobekin, oindala 10 bat urte. Eta bukatu baino lehen, Barsakin zan, partidoa. Eta bukatu baino lehen, atera behar izan genuen, gure inguruan, koetek, bengalak, nik ezakizen bat gauza pizten nahi zien. Gero ia hori dana debekatu zuten, uste zigortu zituztela eta horrela, eta hori dia beste modu batean izango otedan edo pensatzen dut. Aspaldin ez nahi joan, futbol zelei batea, baina desatzen hau juteko oraingoan. Konprobatu egin nahi dite isitu, nola dan. Gizan nahi zepasatzen zaiten futbolakin. Ni naiz izan inoiz oso futbolzalea, baina futboletik aldentzen naute, larun batan ikusen dituen jarrera hauek. Edo zelaietatik kanpo gertatzen denak. Eta nik kirolari berari mania hartu diot, zelaietatik kanpo gertatzen dena ikusten dudanean, benetan lotxa eta pena sentitzetelako, eta orduan kirola bea, pixkat, ez da gehit... Pues galdu egiten du. Karo. Kirola berak ere galtzen du. Hoixe. Askotan ebai monopolizazio ez dakit komunikabidetan, eta ez dugu beste kiroleik edo beste asistitzen beste gauzak, ez? Pentsatzen, Samamesen 15.000 pertsona joango dina, konbibientes ez dia izango. Hala da, begira, nik gogoratzen naiz, futbola azizan eragontan, kadagarrizko, bullakin, eta dena futbola jun behar gendula, eta horrela Frankokin. Eta beti, esaten gendun, Frankok hori nahi du, horretaz egin, eta horrela bitartean beste benetazko arazoaz ez dugu egiten. Baina Franko izan urte asko pasa dira, eta futbolari buruz ez da bat ere baretu asuntoa, baizik eta gero, eta handiago dago, eta ez da bakarrik hemen Euskal Herrian, ez da peninsula osoan ere, estatuan, joan zaite Frantzira, joan zaite ez dakit Inglaterra da, edo joan zaite Alemanira, ere, feromenak sortzen diran, Eta nik horregatik futbolak ikaragarrizko garrantzia hartu du bizitzan, eta horregatik ematen dit horrelako ardura, ez? Ez balin bazan, adibidez,
saskibaloiak eta horiek, saskibaloiak ez dute horrelako, hemen, behintzat, horrelako eromena sortzen. Eta orduan, bereen artean ere izango dituzte bere gora beraz, baina hori ez da kalera ateratzen, orokorrean. Jende asko gelditu behar izan zan etxean, ez izalako kalera atera, zenbet orduetan, eromena zan, jende zuetetan zegolako. Gero tabernak itxita zeren eta bakoitzak jungo zan bere etxera. Baina, zenbat kuadrilla esote diran elkartu etxeetan. Horrek ere pensatu erazten dik. Eta momentua ez da hortarako. Eta horregatik, futbola izugarrizko poz hartu nun, ni bakarrin egon etxean, atean nintzen txaloka balkoira gola sartu zunean penaltin, eta inguruko balkoietatik eratea zan jendea, gero berriz bokatu zanean ere beste, banderola ikusi dezute, badakit ikusi dezutela, borboiaren koroia ondo estalita, konturatuzko zinaten bezala, eta gainera, posondi hartu dut, partido ontarako, ia bandera batzuk nik ez eta erosia izan, ez eta aukera ikizan, baina ikusi ditut, bila koroiai gabe. Koroa gabeko banderako, koroiai gabe, eta kamiseta batzuk ere badaudela koroiai gabe. Eman dugu pausatxo bat. Taldearen izena, zen izan daiteke taldearen izena realak entzen badeu. Kamisetan jarri diote txuri urdin. Gu hemen ezgea bigarren kafeko kiroltzaleenak. Baino badaukagu kiroltzale bat, dela Inigo. Gaur ez dagoela hemen, baino entzuten ari da, eta esan du, ama, Kontxita, zerbait esan behar diot, eta ez dakit zer bidali duen, baino zerbait bidali du, beraz, bildur pixka batekin jarringo de audio. Urruti dago, eta ez bildurrek ematen. A ber, entzuten dugun... Nari gen honetan, ezatuen emakume honek. Kontxita Beiti anderea, baino, ari nintzen zuei entzuten, hemen Granadara iristen ari gen honetan, ezatuen emakume honek, saldu inoiz utziko gure burua ez daiken jartzeaz, eta ez ustean harrapatzeaz. Futbolaz ere badakizu, Guardiolaren erreferentziak, baino zer da, besterik gabe nik aprobetxatu nahi nun muxo hondi bat bidaltzeko, Kontxita espaldi ez dugu elkarri itzein, lehenko astean aste santu ziela eta haizu, eman egurra eta enbeste futbol eta enbeste futbolari ez dala posible. Baina ondo dago jakitea, futbolaz ere badakizula, hau ez uste haizu, ze gauza politia. Hala, muxo handi bat, ondo pasazte gura eta datorren astean... Besarkada bat zuri ere. Kontxita, bukatzen, amaitzen jun behar dugu, ze ia bostak eta 59 ditugu, eta agurtu behar dugu... Ez da posible. Bai. Ikusi ez ze azkar pasaden, ez da? Beti berdina pasatzen zaigu. Nik uste, ostiral batean 2 ordu. Eskeni berdizkiagula. Badakizu, guk gendula, gaur, Euskal Emakume ezagunak, baina oso langile eta burrukatuak eta izan diranak, eta horri buruz hitz egiteko, utzi dezakezu urrengorako, iruditzen bali bazaizu. Nik uste dut asko bilatu ditut, liburu bat ere badauket horri buruz, eta, pentsatzen dut gauza politak ere ikusiko ditugula. Iruditzen bali bazaizue. Noski. Utzi behar balin badegu. Bai, agurtu behar ditugu entzuleak. Juntzaigu denbora futbolakin. Ikusten futbolak zer duen, azten gera egiten, eta horrekin bukatu behar dugu. Kontxita, musu bat, eta gure entzulei ere, beste musu bat, astelenean ikusiko dugu elkar, eta asteburuan zuen falta somatuko dugu, ez pentsa. Naiz irratian, bigarren kafea.